Bueno, arratsaldeon. Nik sekula santan ez naiz aurkitu horrelako egoera batean. Esan nahi dut, liburu publikoki, liburu bati buruz hitz egiten idazlea aldamenean dudala, laguna, Arantxa aldamenean dudala. Beraz, barkatuko diazuen, ez naiz literatura aditua, eta batzuren ustetan ez da ere gutxiago handik alardean aditua noski. Eta segurenik ez nuke horretaz hitz egin behar, ez nuke horretaz hausnartu behar, eta ez nuke horretaz nire iritzia eman behar. Baina aspaldian erabakita neukan eta liburua irakurrita gero, konbentzituta nago. Arantxa, Xabel eta zuek bezalako bezain, hobeto esan da, zuek bezain bigotu da naizenez, askatasun osoz mintzatuko naizela honetaz noski. Nik gauzatxo batzuk aipatuko ditut, horrena izenburua, ez da? Izenburua da, ni etorri naiz apainduta liburuak dioen moduan. Espainia gorri margotu ditut, baina nire ohitura da, betian ikan. Horrelako kolore askotako zapia jantzi dut jaizkibelek horrelako janzkera erabiliko zuela, erabaki zuelako. Danborra ez dut ekarri batoki hartzen zuelako, baina batez ere Arantxak utzitakoa ez nuelako nik ekarri nahi. Eskopeta etxean neukan prestatuta, baina azkenen ez dut ekarri dut abanikoa, da nahi agurtzeko, sikiera horrela jende guztiaren txaloak jasoko dituagakoan, eta ekarri dut txilibitua, beraz, bigotu da, perfektua, bilakatu naiz. Izenburuari buruz esan nahi nuen zerbait ez da. Bidean ikasia, printzipioz ez du, ez dakit, nik ez nion berebiziko garrantzirik eman izenburuari, gero liburua irakurtzerakoan konturatu nintzen askoz ere sakonagoa zala Arantxaren hausnarketa, izenburuaren askatzean zegoen hausnarketa. Zeren eta hor, garbi uzten du berarentzat zer dan bidean ikastea, zer dan bizitzan ikastea, eta zer dan bizitzan zehar aldatu ahal izatea. Beste batzuren iritziaren aurka batzuk pentsatzen dute jaiotakoan edo eskolan edo etxean edo txikitatikan ikasitakoari heldu behar diotela, utzi behar diotela, eta hortikan ez diala inoiz muituko, hor dagoelako herentzia eta hor dagoela tradizioa. Nik uste dut Arantxaren liburuak egiten duen hausnarketa horri lotuta dagokio, eta oso interesgarria iruditu zait. Liburua da, Arantxak eta beste hainbatek garai batean egindako autuaren isla, ez da. Hemen oso garbi uzten da, zen nolako erronka zeukaten emakume batzuk eta gero gizonezko batzuk, asko gero eta gehiago zorionez, aurrian, nola erantzun zioten, zen nolako zalantzak dauzkaten batzuk behintzat oraindik ere mandako erantzunari buruz, batez ere 1986 hartutako erabakiari buruz, baina azken finean autu personala da, eta gaina ondo egi ordaindua. Hasiera-hasieratik Arantxak eta beste emakume askok eta gizon askok ez bazekiten ere berehala jabetu ziren autuarek zen nolako ondoriak ekarriko zizkien, eta horrela gertatu zen. Sufrimena handia izan da, nik ezagutzen nuen, nik lekuko tasun zuzenak izan ditut,
ez bakarrik Hondarribian, baita ere Irunen gertatutakoaz, eta nik neuk ikusi eta jasan izan ditut olako irainak, ez noski han bertakoek jasan dituzuen estrategia isolatzeko estrategia hori, aislatzeko estrategia hori, baino, ni neu jabetu nintzen momentu batean, etxean komentatu genuen momentu batean, ezingo gendula denbora luzean behintzat txakolinak hartzea Hondarribira jo. Ni asko, jo nau, Arantxak nola deskribatzen duen isolatzeko estrategia hori. Eta adibidez agurra ukatzearena oso irudi garbia da. Azkenen esaten du horrek behar duela hori egiten dizuenarengan behar du arreta handia, ez dela batere erreza. Egunero ikusten zaituen persona batek egunero agurtzen, ordura arte agurtzen o agurra ematez zizuen persona batek bapatian agurra ukatzea. Arreta handia behar da horretarako, esfortzu handia behar da horretarako, eta zalantzarik gabe konbentzimendu handia. Horri erantzutea oso zaila da, eta liburuan ere argi uzten du Arantxak, ezta? Nola erantzun horri? Noski, duintasunez, espangorrik jantzita, tente kalera edo goiko bizilagun bezala, ezta? Ia abesten eta saltoka eta kaletik, ezta? Baina, erantzuna ez da inolaz ere erraza, baina Arantxak momentu batean esaten du beldurra diola gorrotoa sentitzeari edo, ezta? Horri beldurra aukitzia da, azkenean batzuk asko bainez jende guztiak ez du hori pensatzen, horri jende guztiak ez dio beldurrik. Gorrotoa batzuk oso ondo onartzen dute eta gaina beraiek sorrarazten dute, ezta? Batzuk. Eta kasu honetan ikuste horrela izan dela, gorrotoa sorrarazina izan dute, zorionez, Arantxa eta bestelako personai esker ez dute gorrotoz erantzun. Naiz eta kanpokoa den kazetari horrek, begiratzen alardearen historiari, asuntoari begiratzen dion kazetari horrek momentu batean, nola ulertu dut behintzat nik, momentu batean sumatzen du alerde tradizionalen eta batez ere indarkeria edo irainak egiten dituzten hoien begiradetan aurkitzen du beste neska baten begiradan aurkitzen duen gauza bera, eta da, behar bada, gorroto izpi hori. Hori kezkagarria da, baina nik uste dut, esan behar nun kontrolatu, moestaki kontrolatu dan, o kontrolatu dezuen zuek, noski, baina behintzat, jakin dezue gorrotoz ez erantzuten. Egia da, kanpoko entzat egoera ulertezina egiten da. Zalantzarik gabe, nik ez dut oraindik ulertzen zergatik gertatzen ari dan, ezta? Baina ez da bertakoek ere, ez duzue ulertzen nola dan posible hori gertatzea, nola dan posible berdintasunaren alde dauden gizon emakumeek, progre betikok, Arantxak esaten duen moduan, salbuespen bakarra egitea, eta da Hondarribiko kasua. Berdintasuna toki guztietan, Hondarribian izan ezik. Hori oso zaila da, denok bizi izan dugu, denok dauzkagu lagunak beste aldean, nik ere bai, Hondarribian eta Irunen dauzkat lagunan beste aldean, eta ulertzen esaten dudan moduan oso zaila da. Oso zaila baita ere, zaila baino okerragoa indik, ulertzea erakundeen jarrera, erakundeen erantzun eraginkorrik eza,
ez da bakarrik ulertezina, baizik eta guztiz errefusagarria udalak eta alkateek izandako jarrera, privatizazioaren ondoren batez ere, nik ez dut inoiz ulertu, pentsatzen dut jarraitzen duela alkateek bandera ematen eta ze hori egiten ez da, udaletxearen paren, eta hori oraindikan nola dan posible nik ez dut ulertzen. Ez dut ulertzen ez da ere oraindikan nola lehendakari bat ez dan azaldu irailaren 8 batean Hondarribian Jaizkibel konpainiaren alboan. Hori ere ez dut ulertzen eta ez dut ulertuko. Zoritxarrez batzurentzat aukera bukatu da eta hori nik personalmente asko sentitzen dut. Ez dut ulertzen ez da ere zenolako nahasketa ideologikoa egondan horren inguruan. Nik gogoan dut irailaren 8 batean arresipean ateratzeko geundela. Ni ez neon orduan desfilatzeko prest, bakarrekan babesa ematen. Han geundenok entzute genuen batera, bi irain, aparte, ez da baino, arlo politikoan, espainoles eta asesinos batera, une berean esaten ziguten. Eta, kezkatzekoa da baita ere, Arantxak nola deskribatzen duen azkenean hori dela, azpian, gizarte guztien azpian dagoen zerbaiten azaleratzea. Eztanda egiten duen zerbait eta zornearekin konparatzen du, zornea adibidea jartzen du, ezta. Nik ez dakit toki guztietan behintzat ez dira gauzak horrela gertatu, eta berez ez dakit gauza horrela dan, baina Arantxaren arabera bai. Nik ez dakit, eta gero, noski, beste kontu bat bakarrik aipatu nahi nuen, Arantxak ere aztertzen du legearen eta gehiengoaren kontua. Zen eta hori izan da, historia honen inguruan, sentimendu personalak aparte, eta oso gogorrak izan dira esaten ari naizen bezala, arlo publikoan aztertu beharreko bi puntu, ez da. Batetik legea. Legea badago, berdintasun legea badago, lege gabe ere asko egin zitekeen, noski. Baina legea ez da betetzen ari, garbi dago. Eta gehiengoaren kontua ez da. Alde batetik ez da gehiengoa inoiz neurtu, baina neurtuta ere zer gatik aipatzen da beti gehiengoa. Nik uste dut kasu hauetan gehiengoari zilegitasuna kendu egin behar diogula. Gehiengoa ez da zilegi ez dan zerbait aukeratzeko. Gehiengoak bakarrik dauka zilegitasuna 2 edo 3 edo zilegi dien aukeren artean bat aukeratzeko. Eta kasu honetan ez da zilegi inoiz giza eskubide baten aurka egitea. Naizta gehiengoa edo naizta aho batez erabakita ere. Eta nik uste dut gaur egun inorrek ez lukela onartuko adibidez esklabutzari buruzko konsulta galdeketa bat egitea, ez da. Neurtzea zenolako gehiengoa dagoen horratzean. Nik uste dut emakumezkoen berdintasunari buruz ere ez da gehiengorik, zilegitasunik daukan gehiengorik. Nik liburua irakurri dut, nik uste dut gai ez nioke gehituko, nik ez dakit, baina gai guztiak alardearen inguruan, Hondarribiko alardearen inguruan aztertu beharreko gai guztiak daudela, batzuk oso era personalean, lehen personean azaltzen dira, beste batzuk dira oso objektiboak, historia, datu, erakundeen, edabideen baita ere jarrera, azaltzen da garbi, batzuk zein jarrera mantendu izan duten,
Eta gero kanpokoen begirada harrituta, nire lagun batek esaten duen moduan harrituta eta perplexua. Bueno, nik eskerrak besterik ez nizkien eman nahi Arantxari, bere esfortzugatik, ez bakarrik liburua idazterakoan, baizik eta denbora 20 urte zail hauetan egindakoagatik berari eta beste gainantzeko guzti noski. Benetan, hunkigarria izan da, orain arte, konpartitzea beraiekin hainbat une latz, zailak eta gogorrak. Baina baita ere, ohore benetako ohore bat. Mila esker.